ze suposatu duen askapenak ba niretzat. Ba, nik esango nuke, ba, alde batetik, ba, askapenak ba, aukera eman zidan, ba, bueno, nire internazionalismoarekiko eta beste herrien borrokekiko ba, jakimina edo ba, bideratzeko ba, bidea, ez? Hori alde batetik. Ba, kontzientzia politikoa hartzen duzun, ba, bueno, garai horietan, ez? Ba, bueno, daukazu jakimin bat, ba, esagutzeko, ba, gehiago eta sakontzeko ba, beste herrien borroketan, eta Euskal Herriko borrokan ere. Eta, ba, bueno, ba, garai horietan, ba, ba, gauzatzen ari zen, edo, bueno, batzuek ospatzen ari ziren, ba, Abdialala edo Latinoamerikaren konkistaren hasieraren bosgarren mendeurrena, garai horietan ere ba, bueno, sortu zen edo gauzatu zen Txiapaseko altxamendua, ba, zegoen Kuban ba, periodo berezia, ba, Sobietar Batasuna desagertu ostean, Kolombian ere ba, borroka ba, aurrera jarraitzen zuen, ba, garai horietan ere ba, egon ziren ba, Txetxeniako bigerrak, eta bueno, guzti hori ezagutu nahi duen ba, ba, gehiago, eta ba, bueno, prozesu eta borroka horiekiko elkartasunean ba, mugitu nahi nuen, eta ba, bueno, askapenak ba, bideratu zidan ba, ba, eta horretan aritzera eta gehiago jakiteko. Eta beste alde batetik, ba, suposatu zidan ba, gauza asko ikastea, ez? Eta ikastea batez ere internazionalismoaren oinarriak. Orduan, ba, bueno, ni azpimarratuko nituzke ba, bi ideia, ez? Ba, gutxi gora bera, ba, askapenaren oinarri ideologikoak edo filosofikoak izango zirenak, ez? Alde batetik, ba hori, ezinbestekoa dela, bueno, ezinbestekoa dela baino, ba, internazionalismoa, ba, printzipio etiko bat izateaz gain, ba, zalantzare gabe dela, ba, behar bat dela, ez? Eta, ba, bueno, argi dago, ba, badaudela, ba, herri asko munduan, ba, borrokan ari direnak eta egun direnak, borrokatzeko eta sufritzeko sekulako ahalmena erakutsi dutena, eta handiakago, ba, hori, bueno, Palestinako herria, Saharako herria, kurdoak, tamilak, bueno, Irakeko herria, herri asko, eta bari, kontura gaitezke, banez eta sekulako ahalmena izan, ba, ez dutela, bueno, garaipena edo aski izatea, ba, ba, oraindik lortu, ez? Orduan, ba, bueno, ba, kontura gaitezke, ba, herri horiek ez badute lortu, gu baino asko zaundiagoa izan da, eta borrokatzeko sekulako gaitasuna edo ahalmena izan da, ba, bueno, Euskal Herriak ba, ezin duela ere ba, aski izatea, ba, bera bakarrik, ez? Eta ezinbestekoa dela ba, beste herrien laguntza beste herrien elkartasuna, ez? Ba, herri guzti hori gertatzen zaigun bezala. Orduan zentzu horretan, ba, herri bakoitzaren garaipen batek suposatzen duena da, ba, beste herrien borrokaren ba, garaipen txiki bat, ez? Eta azken finean, etxaila ba, berdina da, eta zentzu horretan, ba, bueno, azpimarratuko nuke, ba, bueno, txek bere gaian izan dako esaldi bat, ez? Ba, beharrezkoa zela sortzea bat bi hiru Vietnam asko, ez? Zen eta Vietnam txiki bakoitza ba, laguntzen du beste herriei. Hori alde batetik. Eta beste alde batetik, badago beste kontzeptu bat oso garrantzitsua dena dela, joan etorriko ba, elkartasuna, ez? Hau da, ba, guk beste herriei egin diezaiek egun ekarpenik onena dela, ba, gure herria ba, askatzea, eta batez ere, ba, ba, beste eredu bat ba, eraikitzea, ez? Zen eta bueno, konturatu behar gara, ba, alde batetik, ba, gu beste herri batzuen esplotatzailea garela, era ez zuzenean, nahi badugu, baina eredu berak ba, ba, bultzatzen gaitu ba, ba, beste herrien zapaltzaileak izatera, ez? Orduan, gu, eta aurreko egiarekin lotuta, lortzen badugu, ba, estatu, Euskal Herri estatu bat sortzea, ba, horrekin egiten duguna da, ba, beste herrien zapaltzaileak ba, ahultzea, ez? Horrela izateko. Eta horretaz aparte, posible izango genuke, ba, beste herriekiko elkartasuna ba, bueno, garatzea, ba, herri bezala. Orduan, ba, internazionalismoan ikuste dut ulertu behar dela jarrera bat bezala, ez? Jarrera militante bat bezala, ba, egunerokoan ba, praktikatzen dena, ez? Eta beste hildo bat edo beste ardatz bat, beste ardatz transversal bat izan behar dela, ba, beste batzu bezala. Hori era pertsonalean, baina gero herri bezala ere, ba, izan behar da Euskal Herriaren ardatz bat. Hau da, elkartasuna eta internazionalismoa garatu behar da ez pertsonal mailan, garatu behar da, baina horretaz aparte
herri bezala garatu behar da, eta Euskal Herri berriaren ardatz nagusietako bat izan behar da hori, internazionalismoa. Beste gauza batzuen artean, ba, internazionalismo hori benetan eraginkorra izateko. Ez geratzea, ba, bueno, pertsona edo talde zehatz batzuen ba, ekimenetan, ez. Eta internazionalismo hori lotu da badago beste kontzeptu bat edo beste aspektu bat azpimarratuko nukena, eta dela ba, formakuntzarena edo formazioarena, ez? Batzutan esaten da, ba, bueno, pertsona garela, ba, harri berean, behin da berriz estropezua egiten duten ba, animali bakarrak, nes eta pentsatu bagu azkarrena garela. Eta orduan, baditugu bi iturri nagusi, ba, bueno, historia esarrifikatzeko eta akatsak esarrifikatzeko, ez? Alde batetik dago, ba, historia, gure herri propioaren historia ezagutzea, baina gero badaukagu ere beste herrien historia, ez? Beste herrien borrokak, beste herrien porrotak, beste herrien garaipenak, guzti horretaz ba ikasteko, ez? Eta ezinbestekoa zaigu ba, guzti hori ezagutzea eta formazio hori izatea. Baina dena den, formazio hori izatea, ba, esfortzu bat eta sakrifizio bat eskatzen dugu. Horretarako irakurri behar da, eztabaidatu behar da, eta ba. Badago esaldi bat oso ona, ba, Jose Martirena, esaten zuela ba, borroka garaia ez dela ikasteko momentua, ez? Baizik eta beharrezkoa dela aurretik ikasi izana. Orduan, ba, bueno, nik uste dut, hildo horretatik ba, joaten dela ideia hau. Eta konturatu behar gara gainera, ba, gu ez garela munduan ba, borrokatzen duen herri bakarra, ez? Badaude beste herri asko, borrokan ari direnak, borrokan egon direnak, eta badaude adibide asko, ba, borroka ba, mota ezberdinetakoak, eta badaude ere adibide asko non negoziazioak egon diren, eta gainera, bueno, momentu honetan Euskal Herrian garatzen ari den edo irekiren fase berri honetan, oso interesgarria zaizkigunak, ez? Haien artean dauzkagu, bueno, negoziazio batzu, ba, edo prozesu batzuk egon direla bai, Erta Amerikan, Nikaraguan, Guatemalan, El Salvadorren eta bar, eta horretaz aparte ba, ezagutzen dituguna, ba, Ital Irlandan, Ego Afrikan, egon direnak, ba, edo, ba, momentu honetan, ba, garatzen ari diren prozesurik, ba, Eskozian, ba, Paisos Katalanzen gertatzen ari denak, Kolumbiako negoziazioak, gaur egun ospatzen ari direnak, orduan guzti horretaz, ba, ba, ikasi behar dugu, ez? Baina horretaz aparte, badaude ere ba, aurrera garatzen ari diren ba, prozesu batzuk dituzten irakaspen batzuk, ez? Ba, adibidez, ba, ba, Venezuelan edo Albaren inguruan kokatzen diren herri horietan, ba, garatzen ari den ba, prozesu batzuk, ba, adibidez, ba, langileen autogestioa, ikuspen eredu alternatiboena, demokrazia parte hartzailearen ba, esperientziak, ba, identitatea eta kultura ba, berreskuratzeko esfortzuak, ez? Batez ere, ba, jatokezko herrioi lotuta, edo ba, ba, instituzio, bueno, ezkertiarrak edo gobernuan, ba, mugimendu edo partidu ezkertiarra daudenean, ba, haien eta herri mugimenduaren arteko ba, harremanak, ba, nola garatu, ba, badaude momentu honetan ba, ba, esperientzia asko eta guzti horietatik ikas dezakegu, ez? Eta horretaz aparte, ba, bueno, bukatzeko, komentatuko nuke, ba, bueno, azken finean, ba, beti, bueno, urtero brigadistei komentatzen zailena, ba, teoria eta praktika direla azken finean, ba, txanpon bereko bi aldeak, ez? Horretarako erabiltzen dira normalean, ba, bi esaldi, bata Leninena, esaten zuela, ba, teoria iraultzaileari gabe ez dagoela praktika iraultzaileari, hori argi dago, baina beste alde batetik badago beste esaldi bat oso nare, ba, Marx, Carlos Marxena, esaten dena, ba, kontua ez dela mundua interpretatzea, ez? Momentu hortar arte, ba, filosofoek egin zuten esan zen mundua interpretatzea, baina kontua ez dela mundua interpretatzea, baizik eta mundua aldatzea, ez? Orduan, ba, bi gauza beharrezkoa dira. Eta ez badago teoriarik, ezin da, praktika gara. Eta teoria badago, baina ez badago praktikarik ez du esartarako baino, ez? Orduan hori oso presente izan behar dugu. Eta bukatzeko, ba, azpimarratuko nuke, bo, internazionalismoaren gaurkotasuna, ez? Ba, askapena sortu zenean, orain dela 25 urte, ba, zeuden borroka batzuk, ba, zegoen batez ere, ba, Nikaraguako irautza, botera helduta, eta, bueno, zegoen sekulako elkartasun mugimendua, garaiak aldatu dira, bere momentuko borroka batzuk, edo irautza batzuk, ba, batzuk porrot batean geratu dira, beste batzuk, ba,
aldatu dira, batzuk garaipena lortu zuten, eta gaur egun mundu mailan eskenatoki ezberdinak daude, ez? Badaude ere, prozesu batzuk aurrerakoiak ba, oso boteretsuak direnak, adibidez, ba, gaur egun prozesu bolibartarra ba, sekulako indarra dauka, bere arazoekin, bere kontrasenekin, baina sekulako potentzialitatea eta gauza eta aspektu askotan ba, aurreratu da, ez? Eta hori ezin genuen ba, aurri ikusi horrein dela hogei urte, ez? Orduan, egoera aldatu da, baina badago zerbait aldatu ez dena, ez? Eta handagoena, eta dela ba, klase borroka. Jarraitzen dute esplotatuak eta esplotatzaileak eta haien arteko borrokan mantentzen da. Eta bestalde batetik, ba, herrien eta estatu zapaltzaileen eta imperioen arteko ba, borroka mantentzen da. Ez. Orduan, zapalduak eta zapaltzaileak dauden bitartean, ba, borroka jarraitzen du, iraultza beharrezkoa da eta internazionalismoa ezinbestekoa. Ez. Orduan, bueno, hori azpimarratuko nuke. Ba, aroak eta denborak ba, aldatzen direla, egoerak aldatzen direla, baina mundu mailan eta herri guztietan eta kontinente guztietan ba, garatzen ari diren ba, borrokak ba, mantentzen direla eta herri bat zapalduta dagoen bitartean ba, internazionalismoa ba, ezinbesteko. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.